Egunon lagunok, larun batero bezala hemen gaituzue berriro, larun batak ekaizenterrekin saioan. Hemendik aurrera, albiste batzuk aipatuko ditugu, gai sozioekonomikori buruzko audioak, albisteak, komentarioak, alden neurrian atzekinak, anitzak eta zuetzat interesgarriak beti. Dakizuen moduan, audio guzti hauek YouTubeen egongo dira kokatutak eta zuzen artxibo guzti hauek edo beste batzuk topatu nahi badituzue ekaizenterrek eginak modurik zuzenean vbikoitza ekaijournal.info vbikoitza ekai.ekaijournal.info. Hori da, esan dutxugunez, biderik zuzenena, gure informazioa albisten aldetik eta komentarioen aldetik topatzeko. Eta besterik gabe, goazen ba aurrera. Ekonomia kontuekin hasiko gara, ondo iruditzen baldin bazaizu, eta lehenik eta behin enpresen kudeaketari buruz hitz egingo dugu, baina zehazki enpresen kudeaketa euskal erara, ezta? Bai, kontua da azken egun hauetan euskal komunikabideetan artikulu batzuk azaldu direla, gai hau nolabait aipatzen edo azpimarratzen, ezta? Enpresen kudeaketa euskal erara, ezta? Nolabait gora aipatzen euskal enpresen kudeaketa estiloa. Hor gai ezberdinak aipatzen dire, batzuk nik uste dut objektiboak direla, adibidez gure artean kooperatibek duten pisua, eta baina hor gero erabiltzen dire konzeptu batzuk oso ezagunak direla gure artean, eta inbeste urtetan aipatutakoak, adibidez gure enpresarioak eguneroko lanean implikatzen direla, euren ondarea arriskoan jartzen dabela, zur jokatzen dabela, austeroak direla, eta barez. Bai. Nik ustot hori baloratzeko importantia dela objektiboak izatea, alden neurrian. Hombre, egia da, egon leikela horra aipatzen diren kontzeptuak, igual neurri batean egia izan behar direla, baina datu objektiboak ikusten badugu, egia da, adibidez, hori bai oso kausa argia da, kooperatiba duten pisua, gure kasuan. Kooperatiba industrialek, lan kooperatibek. Baina, hori bai, kontutan hartu behar dugu, egia bada ere, kooperatiba industrialak gure inguruan piso handiago daukiela, bestaetik zerbitzu kooperatibak, ikusten dugu, beste lekuetan, baino askoz pitzu gutxiago daukiela, ez Frantzian edo Italian. Alegin gutxi egin dugu alde horretatik, eta igual neurri batean, beti gongarrelako begiratzen arrasateko eredura, eta bat industria arloan lortutakoari, eta ez gara konturatu, igual egin zaiena zala, egin duguna, kooperatibismoa sustatzeneko orduan, eta errazena zala ez dugura egin, zerbitzuen esparruan. Baina, hori alde batetik, erraipatea bere horretan kontutan hartzeko. Horra, Adrian, Euskal Herrian aipatu duzu, kooperatibismoa ere asko bultzatu dela, aipatu dugu industria munduan gehiago zerbitzuetan baino, hala ere, urtetik urtera ere, gero eta kooperatiba gehiago bultzatzen eta zabaltzen ari dira, ezta? Kooperatiba gehiago bai, baina kooperatibek oro hartu zen pisua
ez da oso modu nabarmenean handiagotu. Vale. Oso apurtxu bat bakarrik. Sortu diren kooperatiba herriak oso kooperatiba txikiak dire, eta hor ekonomian duten pisua ez da oso modu nabarmenean handiagotu. Bai, bueno, bestaletik, zertatzen da kooperatibatik kanpo. Bueno, esan dugun neurri batean egia izan daikela, artikulu horietan aipatzen dana, baina egia da ere, gauzak asko aldatu direla azken belaunaldietan. Eta batez be azken 15-20 urteetan enpresa txiki asko desagertu direla, batez be arlo industrialean, eta bestaretik enpresa ertain eta hundietan kanpoko inbersoreak indartsu sartu dira, eta batez be inbertsio fondoak. Oso gauza nabaria izan da, batez ere ez horremeste krisialdetik, baizik eta 2012tik aurrera. Zergatik, oroar Europan eta Estatu Batuetan martxan jarri ziren edapen monetarioen politikak, politika horien bitartez banku zentralek diru pilo bat jarri dabe finantzerakunden eskuetan eta inbertsio fondoen eskuetan, eta fondo horiek ibili dira leku guztietan inbertsio realen bila. Orduan oso horlako tentazio handiak egon dira leku askotan, hainbeste eskaintza etorri da fondo horietatik, baita inbertitzeko enpresa baten edo beste baten. Eta horren bidez, gure enpresa ertain eta handi asko, eta prozesu horre jarraitzen dago ondilo, kanpoko inbertsio fondoen eskuetan jausten ari dire. Beraz, oroar gure egitura enpresariala oso modu nabarmenean aldatu da, eta betidanik, oin belaunaldi batzuk, euskal enpresari buruz aipatzen ziren kontzeptuak eta orain neurri handi batean zalantzetan jarri behar dire. Eta alden neurrian egoera objektiboa momentu honetan zein den ondo aztertu. Enpresarien inguruan lehen aipatu dugun bezala, ez dakit topiko asko edo, askotan entzuten diren eta esaten diren kontua, lehen aipatu ditugunak orain, esandakoa aldaketekin berriro ere begiratu beharko litzatekela, eta industria munduko enpresa txikien eta ertain eta handien arteko desoreka ere, gero eta nabarmenagoa dela. Horixe gaurko lehenengo gai, Adrian, pasatuko gara bigarrenera, eta Brasilera begira jarriko gara. Hitz egin dugu zebrabidean ere, Bolsonaroren presidentetzaren inguruan, egongo ziren aldaketen inguruan, baina ekonomikoki ere eragina izango du, plan liberal bat ere martxan jartzeko delako Guedes ministroa? Garrantzi handikoa da egiaztatzea zer gertatzen den horregaz. Hainbat zalantza dagoen Bolsonaro beraren inguruan. Bi joera nabarien artean. Alde batetik, joera grosu konservatzaileen esku hartzailea, eta bestaldetik joera neoliberala. Eta orduan ematen dau, edo batzuen uste Holanda, Bolsonaro bera, maila personalean, gehiago dator bat lehenengo hildoarekin, baina Guedes, ziurazki, ministro izango dana, ekonomia ministro izango dana, gehiago joera neoliberalarekin, bi oinarrietan batez be oinarrituta. Alde batetik, merkataritza librean, oinarrituta dugu, arauak, hainbat arauak ezabatu nahi ditu, bai Brasilen barruan, eta bai kanpoko merkataritzaren esparruan, Mercosurrera begira, Europarekiko harremanetan, hainbat esparru aipatu ditu, principios helburu horren barne, eta bezaletik austeritate neurriak. Bidean horiek dira, oso estrategia neoliberalen betiko oinarria. Austeritatea, zentsu negatiboan esan da. Gastuak murriztu, gastu soziala murriztu oso modu nabarian, bai pensioan, gastu soziala oroar, zergak bebai jeitzi, eta barrez. Hori oso interesgarria da egiaztatzea hori nondik goian, asko aipatzen ari da bai Bolsonaro eta Trumpen balizko harremanak, eta hori izan daike gai klabe bat. Alde batetik, estrategia konservatzaile nazionalistak, hurbilago kokatzen dabe Bolsonaro, Trumpen estrategitatik,
baina Trumpen estrategiak ez dira neoliberalak, dira gehiago esku hartzaileak. Gehiago lotuta Estatu Batuen industria nazionalarekin, ez arromenste finantza sistemak bultzatzen dituen politika neoliberalekin. Eta orduan, hildo bat edo beste bat hartzea oso importante izan daite ikusteko bai Bolsonaroren gobernuaren benetako politika zeintzuk izango diren barrura begira, eta bai eta momentu honetan geopolitikoki horren garrantzitsua den Brasil bezalako estatu baten kokapena zein izango den ikusteko. Aipatu dugu behin baino gehiagotan aldaketak etorriko direla, eta oraintxe esan dugun bezala, adierazpen batzuk egin dituzte dagoeneko, baina oraindik ere itxaron egin behar dugu guzti honek nola egingo duen aurrera ezagutzeko, izan ere datozen 4 urteetan aurrera eramango duten plana eta egiteko asmoak ere oraindik ez daude guzti zehaztuta esan dugu, ezta? Ez. Dito, denagon ministroren izendapena gauzatu behar da, denok pensatzen dugu nahiko gauza nabaria da, ziur asko izango dela guedez, eta horrek ja adierazten daun nolabait hildo ni neoliberaletik joango dela ia modu ziurrean, baina ikusi eta gero praktikan haber teoria horiek zelan gauzatzen dire, hori importante izango da, ze horrek izango dauzko bai gobernu osoaren hildoan nundi doia. Hori da, oraingoz horrelaxe daude kontuak, ikusiko dugu aurrerago ere, azkenean plan liberal edo neoliberal horretatik tiratuko duten, eta hitz egingo dugu honen inguruan ere. Azken gaira, egingo dugu salto orain, Adrian, lan erreformari begira jarriko gara, konta iguzuz nobedade dauden, noni dagokionean? Nik esan nuke oso berri interesgarria edo azpimarragarria dana. Nadia Calviño ministra, ekonomia ministra, egon da Londresen, Cityn, konkretuki, beraz, banku handien aurrean eta hor argitagarri zorren esan dau lan erreformari buruz berbetan, lan erreformaren muina ez dala aldatuko. Hori oso importantea da, zean bat gauza komentatu da horren inguruan. Espresio hori erabilita, tamalez, pensatu behar dugu, egin behar diren aldaketak ez direlakiko. Hori baloratzeko orduan, kontetan hartu behar dugu alde batetik lan erreformaren funtsezko helburua zen izan zen. Lan erreformaren barnen badago, segia da, aldaketa batzuk, lotu lehizten helburu teknikoekin, batez behar malgutasunaren aldetik, ez? Baina helburu funtsezkoena argita garbi izan zen lanaren kosteak jaistea. Espainiaren egoera krisiaren aurrean ikusita eta eurogunearen barne egonda, pentsatu zen, hartu behar zen bidea, jarraitu behar zen estrategia barne devaluazioaren, holan izendatu zen, barne devaluazioaren helburu funtsezkoena, enpresen kostea jaistea dezan, eta horren barne kokatzen zen argita garbi lan erreforma. Oso importantea da, eta hori Google gaizentarretik behin eta berriz azpimarratu dugu, helburu hori baloratuko dugu positiboki ala negatiboki, baina zentzua zeukan Espainiaren egoera horretan. Baina zeukan inolako zentzurik Euskal Herrian egoera. Euskal Herrian egoera daukogun egitura produktiboarekin sorpetze maila nahiko txikia edo moderatua izan da, sistema finanziero osasuntsua hainbeste tresna zeuden, krisiaren egoerari aurre egiteko, eta barne devaluazioa estrategia hori ez bakarrik ez beharrezko, ez eta kaltegarria izan behar zala esan genduen behin eta berriz. Eta hain zuzen, zer gertatu da, praktikan ez bakarrik gure kasuan aplikatu dela. Aplikatu da beharrezkoa esan esparru baten, baizik eta ondoriorik eragin garrantzitsuenak Euskal Herrian izan direla. Batez be, lan retribuzioen edo soldaten bilakaera negatiboena Euskal Herrian izan dela, urte guzti hauetan. Hori azaldu dugu bai zergatik, batez be, gure kasuan sindikatuek duten garrantziagatik izan dela argita garbi. Eta nolabait lan erreformak sindikatuak
la reformen helburu argi bat, sindikatuak ahultzea lan kosteak murrizteko, sindikatuak garrantzituago dire Euskal Herriaren kasuan, eta horrek ekarri dau, ziur asko eragin kaltegarri horien soldatetan. Bueno, hori dela eta guretzat lan reformaren muina hori, mugitzea oso importantea da Euskal Herriarentzat, eta produktibitatea eta soldaten artean beharrezkoa den oreka berreskuratzen hasteko behintzat. Baina, bueno, ikusiko dugu urrengo hilabetetan zer gertatzen da, baina arrazoi diferentegatik ematen dau gobernu osatzeko momentuan hainbeste itxaropenak sortu ziren lan erreformaren aldaketaren inguruan, gero itxaropen horiek desagertzen ari direla nahiko bizkora. Egingo diren aldaketak esan bezala ematen duenez azalekoak izango dira eta Euskal Herriaren kalterako izango direla. Horrelaxe kontuak lan erreformari dagokionan eta Adrian denboraz ere oso ondo goazenez azken kontu bat ere errepasatuko dugu, patenten inguruan hitz egingo dugu, izan ere ez omen gabiltza ondo patenteetan. Bueno, gure komunikabideetan hori azpimarratu da azken egun hauetan, ez bakarrik ez gabiltzala ondo, baizik eta beste lurraldeekin konparatuta principios nahiko txarto gabiltzala. Azken urteetan, igun barik, jaitze egin dira patente kopurua. Azken urtearen lehenengo 6 hilabetetan, 54 patente eskaerak egon ziren gure erkidego autonomoan, eta 2015ean 76, gero 51 eta azkenian 54 geratu da azken urtearen datuen arabera. Espainian barne gure patenteak dira 6,8. Hau da, gure barne produktua 6,2 inguru dago, eta beraz gure ekonomia duen pisua, baino patente gutxiago eskatzen du. Bi gai dago zonen atzian, alde batetik. Enpresa handi gutxi ditugula. Eta patenteak batez ere enpresa ertain eta handiek eskatzen dela. Bigarrena, eta horren kontzienteak izan behar gara, eta berriz, gure egitura ekonomikoaren arrazoi funtsiozkoena da, egitura produktiboz sendo handi bat, egitura industriala, baina industria ahula da. Ahula da, maila teknologikoa txikia dekogulako. Eta hirugarrena, ez hori bakarrik bezi, eta 30 urtez egon gara hainbat alegin egiten teknologia gure ekipamendu teknologikoa indartzeko, baina krisia etorri eta albo batera. Utsi dugu alegin hori, eta ikerketa eta garapenean egiten ziren aleginak bapatean gelditu ziren, krisiaren leherketarekin, eta gero 3 urte geroxago hasi ziren jaisten. Eta gabiz 4-5 urte esfortzu hori jaisten. Europar Batasunaren bataz bestekoa gainditu gendun, krisi aurretik, eta gero berriro bajatu gara bataz besteko horretatik aspira. Eta bataz besteko hori, kontuta hartu behar dugu, ez dela inolako gauza berezirik. Europan hortago ekialdeko herrialdeak, hegoaldekoak, baina bataz besteko hori momentu honetan ez dugu gainditzen. Eta, gauz, eskualde edo erregio industrialek duten oroar duten maila baino askoz beheagoa. Orduan oso kontzientek izan behar gara egoera horretatik eta argi ulertu zein punturaino guretzat epe ertainera gure da hori guztia gure lehentasun bat. Orduan, jan berreko hemen beste variable objektibo bat, ez bakarrik ikerketa eta garapenean egiten dugun esfortzua, egiten dugun egina, eta patenten kasuan oso gauza nabaria dala hemen patente gutxi egiten ditugula, eta gainera azken urteetan ikusi dugun moduan gero eta gutxiago.
Eta horrek praktikotasunan, Adrian, ze eragin dauka, patente gutxi eskatze eta egitearenak? Bueno, gauza biak dauz lotuta, ez da? Hau da, urte asko izan dira ikerketa eta garapena egiten dugun esfortzua geistea, esfortzu teknologiko txikiago eginda, logikoa da, patente gutxiago izatea, patente gutxiago adierazten dau berrikuntza gutxiago egiten direla, produkto berri gutxiago, hau da, gure egitura ekonomikoaren modernizazioa, lehiakortasuna eta gerota zalantza handiagotan geratzen dela, ze patenteak oso neurri, oso tresna objektiboa da, neurtzeko benetan zein punturaino gure egitura produktiboa aurreratzen ari da nala ez. Bueno, eragina beraz badauka aipatu duzun bezala eta esandakoa, bataz bestekoa bajua eta patente gutxi egiten direla hemen. Ez dakit beste zer aipatu nahiko zenuken gai honekin, Adrian, edo hemen amaituko dugun? Bueno, ez, nik uste dut klabe hori dela, claro, gauza asko esan daitezke horren inguruan. Claro, segun, esan dugu gure erronka teknologikoa klabea dela, azaldueke, claro, hemendik urte gutxietara, kontuta hartu behar dugu, batez be oinarria. Herrialde industriala gara, eta maila teknologiko gutxiagokoa. Horrek zer dakarren. Alde batetik, teknologia guretzat importanteago dela Espainiarentzat baino, adibidez. Espainia beste sektore garrantzitsu batzuk deko, bere ekonomia garatzeko, zerbitzuetan, turismoetan, eta guk ez ditugula. Eta beraz, guretzat industriaren lehiakortasuna klabea da. Eta industriaren lehiakortasuna oso lotuta dago maila teknologikoarekin. Maila teknologiko bajua daukogu, eta ibili ginen, hainbat urtetan, nolabait gure burua hurbildu nahian Europako herrialde aurreratuetara. Baina hori ez da gertatzen, eta bestatik daukagu herrialde emergenteak, eta batez be Txina, gerota bizkorrago hurbiltzen ari dela. Eta ez bakarrik askotan aipatu den moduan lan kosteen arabera, eta horregar koste bajuen arabera, eta gerota gehiago teknologian inbertitzen. Txina, oro har, ja inbertitzen dau, egiten dau esfortzu teknologiko handiago bat Europar batasuna baino. Eta Txinako herrialde aurreratuenak egiten dabe esfortzu teknologiko handiago Alemania, Finlandia edo Suedian baino. Beraz oso bizkor hurbiltzen ari dira, eta behin kostu bajuago aurkikuita eta maila teknologikoan hurbiltzen diren arabera, gure gerota sektore gehiago jarriko terbez arriskuetan. Gero da euskal sektore gehiago. Eta beraz, joera horren arabera ikusiko dugu oso laster, altzairurekin, igaz edo gertatu zan moduan, hemendik 2 urtera izango da beste sektore bat, eta gero beste sektore bat, eta gero beste sektore bat, zalantzetan geratuko direla, Txina eta herrialde emergenteen lehiakortasunen arabera. Orduan, argi dago, labiziko kontua da, edo izan beharko litzakea gure politika publikoen txalpeintzak. Joerak horrela jarraitzen baldin badu, esan dakoa ikusiko dugu hemendik aurrera, nola zer gertatzen den ere guzti honekin. Berrian, urriaren 30 argitaratutako albistea.
Navaleko langileek itxialdia egin dute. Datorren astean langile guztiak kaleratzeko erregulazio espedientea aurkeztuko duela esan die enpresak. Astelehen gaueko 10:00 sartu ziren Navaleko langileak Sestaoko Ontziolan, Bizkaian, eta han egon ziren astearte goizeko 6 artean. Horren bitartez, salatu dute langile guztien kontratuak hausteko enpresako zuzendaritzak iragarritako espedientea. Astelehen goizean jakinarazi zietenez, erregulazioa eskatzeko tramiteak hasi dituzte eta datorren astean aurkeztuko dute ofizialki. Kaleratzen iragarpena ez da ustekabean izan. Duela ia 3 aste iragarri baitzituen enpresak, dirua bukatzen ari zitzaiola eta ez zuela langileak ordaintzeko dirurik izango urriaren amaierarako eta azaroaren hasierarako. Jakina izaneagatik berria ez da ona. Loli Garzia Euskadiko Komisiones Obreraseko idazkari nagusiak onartu duen bezala. Ziurtatu du bere sindikatuak lan egingo duela Ontziolako ia 180 langilei eta industria osagarrietan dabiltzenei irtenbide duin bat emateko. Guztira, 2000 enplegu daude kolokan, non eta bere sare industriala asko mehetu duen eskualde batean, ezkerraldean hain zuzen ere. Halaber, eskatu du instituzioen ekarpena itsas sektorea estrategikoa delako eta hala izaten jarraitu behar duelako. Ontziola geratuta dago iaztik. Enpresak jarduera eten baitzuen 160 milioi euroko zorrari aurre egiterik ezuelako. Irailaren amaieran, enpresaren likidazioa eskatu zuten Navalen jabe eta haren konkurtsoak daraman kudeatzaileak likidazio plan bat aurkeztu zuen joan den astean Sestaoko Bizkaia Ontziolako ondasun eta aktiboentzat. Ontziolak 160 milioi euro inguruko zorra dauka. Behin epaileak likidazio plana onartuta, 5 hilabeteko epea zabalduko da inbertitzaile batek Ontziolako aktiboak bereganatzeko, epe horren barruan inbertitzaileren bat agertzen bada, harentzat izango dira aktiboak eskatzaile bakarra bada. Eta egokiena aztertuko du epaileak inbertitzaile bat baino gehiago badaude. 5 hilabeteren ostean, inbertitzaile bakar bat ere agertzen ez bada, enkantean aterako dute Ontziola. Argian, urriaren 28an argitaratutakoa, Maria Kolera Intxaustiren iritzia. Feminismo antifasistaren beharraz. 1934an, idatzitako testu batean, Karl Polanyi hungariar antropologo eta ekonomialariak azaldu zuen moduan, demokraziaren eta kapitalismoaren bateraezintasunaren ondorioz sortzen da fasismoa. Hau da, kapitalismoa krisian sartzen denean eta demokrazia liberala eta langileok dauzkagun eskubidetxoak bere metaketa prozesu asegabeari eusteko oztopo bihurtzen direnean, autoritarismoaren eta fasismoaren bidea hartzen du estatu kapitalistak. Prozesu horretantxe murgilduta gaude aspaldi honetan. Krisi kapitalista horren ondorioetako bat dugu zerbitzu publikoen eraispen orokorra.
Zerbitzu horiek eraiztearekin batera, baina zaintza behar sozialak ez dira desagertzen. Eremu publikotik pribatura eramaten dira. Eta horrekin batera, emakumeak etxera bultzatzen dira. Sozializatuta zeuden lanok doan egin ditzaten. Horri erantzuten dio azken garaiotako politika familisten rebaibalak eta emakumeok etxerako disiplinatzea xedetzat daukan emakumeen aurkako gerraren gordintzea. Testuinguru horretan ari dira loratzen alderdi ultraeskuindar eta fasistak mendebaldeko herrialdeetan. Tjanibok Ukrainian, Trump Amerikatu Estatu Batuetan, Salvini Italian, Bolsonaro Brasilen, eta bar. Guztiek ere objektu zueltzat gaituzte emakumeok. Fasismoak eta eskuin muturrak oso rol zehatzak baitauzka sexu bakoitzarentzat. Pitzadurari gabeko gizontasun bortitza gizonentzat eta etxeko ingeru espeziaren ugaltzailea emakumeontzat. Gure bazterrotako alderdi neofasistaren programak ere eduki misogino nabarmena dauka. Ona, Voxek emakumeoi opa diguna. Indarkeria matxistari buruzko legea indargabetzea, abortatzeko eskubidea ezabatzea, aurren zaintza partekatu automatikoa, parekidetasun kuotarik ez, borroka feministaren estigmatizazioa. Joan den mendeko 30ko hamarkadan fasismoa Europa osora zabaldu zenean, emakume komunistek bultzatuta Parisen sortutako gerraren eta fasismoaren aurkako emakume nazioarteko batzordeko kideek argi ikusi zuten fasismoak arrisku bizia zekarrela emakumeontzat eta ezinbestekoa zela borroka feminista eta borroka antifasista uztartzea. Orain ere, hilala biziko kontua dugu bi borroka horiek uztartzea eta martxoaren 8ko emakumeen grebarako manifestatuetan faltan botatzen dira feminismo antifasistari buruzko erreferentziak. Egungo egoera gero eta larriagoa ikusita. Ildo berean, gaitz bati aurre egiteko garaian, beharrezkoa da diagnosi egokia egitea sintometara mugatu gabe. Eta hasieran genioen bezala, ezin ahaztu dezakegu kapitalismoak estu eta larri darabilen tresna dela fasismoa. Beraz, egungo oldarraldi neoliberal misogino ultrari aurre egiteko nahitaezko izango da manifestazio feministetan darabilgun leloari jarraiki, kapitalismoaren eta patriarkatuaren aliantza kriminalari aurre egitea eta borroka feminista eta borroka antifasista uztartzea. Argian, urriaren 30ean argitaratutako iritzi artikulua Maite Aristegik idatzitakoa. Pinu intzigniza urre berdea izurrete gorri. Urre berdea zena izurrete gorri bihurtu zaio. Eta gurera ere iritsi da pinuak ihartzen dituen onjo dontzu hori. Dozena bat urtera gure jubilazio sarrerak osatzeko balio behar zuena bota eta euskeria baten truke eman behar. Eta ingurukoek ere berdin, dirutzak galtzeaz gain, kezkati, urduri, zer egin? Bota, mantenduean neguan errekuperatzen den?
Bota eta gero berriz landatu? Zer landatu? Datorrela utzi? Pinu ez gain, terrenoak ere erdi erregaloan saldu eta erantzun gutxi. Informazioa zeharo nahazia da. Behin baino gehiagotan entzuna diet bertako zaharrenei. Pinu leku honenean ere lehenengo pinualdia oso ona, bigarrena eskasagoa, eta hirugarrenean lurrari bere honena kendu ondoren nabarmen pinu tristeagoak. Baina halako konstatazio logikoei begiratu gabe eta uneak eskatzen duen hausnarketa sakonago baten faltan, baso politika zuzentzen duen diputazioak eskutit soil bat bide beretik jarraituko dela esanez, gaitzak jotakoak bota eta landaketa berriak egitea sustatu. Laguntzetarako oraingo partidak potolotuz, baina zertarako. Aukera gehiago zabaldu gabe informazioa eta aholkularitza gehiago eman barik berriz ere pinu zulo berera botatzeko. Edo okerragoa dena, lurrean dituen ondorio larriak inork zalantzan jartzen ez dituen eukaliptosailak auspotzeko, kontuz, baso biziak nahi eta behar ditugu. Natura ere tematia dela konturatu barik, konponbidea teknologiatik datorrelakoan ikerketak areagotu eta pinu erresistenteagoak bilatzeaz diharduta. Edota airezko fumigazioa egiteaz, jarri aldira balantzan hain zalantzazkoa den gaitzaren kontrako eraginkortasuna eta balizko kalteak inguru guztian. Egungo kaosari aurre egiteko eta gutxi batzuk, egurketari eta terratinente, egoera nahaziaz errez aprobetxatzeko, ebitatzeko epe motzeko erantzun azkar eta zentzuzkoak behar ditugu noski. Baina, baliabide handiak izan arren lehengo baldintza beretsutan segitzeko ematen badira, ez dago porrot egin duen bidetik ateratzerik. Horregatik, urgentziazko neurriekin batera, oraintxe da unean gelditu gogoeta sakon batiekin eta epe ertain eta erdira begiratko alternatiba bila hasteko. Gaurko baso politiken hutsuneetatik abiatuta edo baso politika berri bat eraikitzeko. Eta horretarako administrazioaren teilatuan dago pilota, hasi gertukoenetik, udaletxetatik eta gobernuraino. Argi izan da, sektoretik bakarrik ezin zaiola honi aurre egin. Naturaren gandik hurbilago dagoen basogintza berantz joateko, errentagarritasun ekonomikoaz gain, ekologikoa eta kulturala ere bilatu behar dugu. Denon diruaz lagundutako jarduna guztion onerako ere izan dadin. Bai baserritar baso jabeena eta baita herritar guztiena ere. Benetako balio publikoak izango dituena. Eta erabakiak hartzean ere denon ahotsa entzutea komeniko da. Ez dago arbola txarrik kontua da non zenbat zertarako eta zer modutan landatu. Zaindu eta botatzen diren informazioa aniztasuna bultzatzeko aukera eta adibide berriak ezagutu, antolatu eta praktikan jartzeko garaia da. Moztutako sailen hutsune nabarra kolorez bete dezagun. eitb.eus web orrian 2018ko urriaren 30ean argitaratutako artikulua dago. Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomia 2,6 hazi da 3. hiruhilekoan. Urtebeteko tasari erreparatuta, enpleguak 2,2 egin du gora, aurreko hiruhilekoan baino 10% gutxiago.
Batez ere, zerbitzuak eta eraikuntza sektorek eragin dute hazkundea. Euskal Autonomia Erkidegoko barne produktu gordinaren urtebeteko tasa 2,6 hasi da 2018ko 3. hiruhilekoan. Aurreko hiruhilekoan baino 3% gutxiago. Enpleguak bere aldetik 2% egin du gora. Aurreko hiruhilabetean baino 10% bat gutxiago. Euskal Estatistika Erakundeak, Eustatek, astearte honetan aurreratutako datuen arabera, aurreko hiruhilekoko datuekin alderatuta barne produktu gordina 0,5 hasi da, eta enplegua lanaldi osoko lanpostuak 0,4. Eskaintzaren aldetik zerbitzuak eta eraikuntza sektoreek izandako jokabide onak eragin du. Gehien bat urte arteko eta 2018ko 3. hiruhilekoaren hazkundea. Horrek neurri handi batean orekatu egin du lehen sektorean eta industrian izandako moteltzea. Ondorioz, 2018rako aurreikusitako 2,8ko hazkundea 2,3ra murriztuko da 2019an eta 2,2koa izango da 2020an. Datuok aztertu ostean, Pedro Azpiazu Ogasun eta Ekonomia Sailburuak adierazi du Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomia moteldu egin dela, baina datu horiek alarmismorik gabe aztertu behar direla gaineratu du. Eusko Jaurlaritzak aurreikusitako egoera makroekonomikoaren barne baitaude. Gizarte eskubideak eta garapen ekonomikoa, kooperatibagintzaren zeregina. Gizarte eskubideen aurrean, eragile ekonomikoak dituzten ohiko jarrerak enpresari eta sindikatuek zehaztu eta adierazten dituzte. Dialektika horretan oso eginkizun berezia izan ohi dute kooperatibek. Alde batetik, kooperatiben kokapenak ez du berezko ezaugarri adierazgarririk eskubide zibil eta politikoen aurrean, lehenengo belaunaldiko giza eskubideen aurrean. Hala ere, gizarte eta ekonomiaren aldetiko eskubideen esparruan oso zeregin ezberdina, ez ohikoa izan ohi du kooperatibagintzak. Gizarte eskubideen inguruko dialektikan sozialki geldoa edo pasiboa den indar moduan ikusi da zenbaitetan kooperatibagintza. Baieztapen horrek nolabaiteko zentzua badu ere, zehaztu eta azaldu egin behar da. Gizarte eta ekonomia eskubideen esparruan bi arlo ezberdin ditzakegu. Zeharo ezberdinak, alde batetik. Estatuaren aurreko eskubideak direlakoak, etxebizitza duinerako eskubideak, gizarte segurantza edo pentsioak, eta bestaldetik naiz eta estatuak onartuak edo babestuak izan, beste eragile sozioekonomikoen aurreko eskubideak direnak. Estatuaren aurreko gizarte eskubideen esparruan, gainontzeko eragile sozioekonomikoen sindikatuak, elkarteak, alderdi politikoak, kokapenaren antzekoa da kooperatibagintzarena ere. Baina ez da gauza bera gertatzen gainontzeko eragile sozioekonomikoen aurreko eskubideekin. Azken, arlo honetan, behin baino gehiagotan beste eragile sozialekin alderatuta zeharo jarrera ezberdina izaten du kooperatiben mugimendua. Eta, zenbaitetan, beste eragile horiekin guztiz kontraesankorra. Berezitasun horren arrazoiak ulertu ahal izateko gizarte eta ekonomia eragileen aurre pertsonek dituzten eskubide sozioekonomikoen lanbaldintza duinak, askatasun sindikala edo grebarako eskubidea, funtsaren jatorria, kapital enpresaren barne kapitala eta lanaren arteko berezko dialektikan datzala ulertu behar dugu.
Hori dela eta oso egoera deserosoan geratu hori da kooperatibagintza. Eskubide horien ezagutza eta ezarpenaren aurrean. Jakina, lan kooperatibak eta funtsean antzekoak diren erakundeez ari gara. Lan sozietateak bezala gure inguruan. Deserosotasun hori ez da gehienetan azaltzen kontsumo kooperatibetan, nekazaritza kooperatibetan eta abar. Horien barne egitura soldatapeko langileen arabera antolatzen delako eta beraz dialektikoki aipatu dugun zentzuan kapital sozietateen antzeko kokapenean kokatzen dira hauek. Kapital sozietateen esparruari dagozkion eskubide hauek kooperatiben esparruan deserosoak izateko arrazoiak hasiera batean argi ematen du zentzu diren, ezta? Kooperatibak haien berezko izaeragatik autoeraketan oinarritzen dute haien egitura. Eta egitura hori ez dator bat kapital sozietateen ohikoa den enpresari eta langileen arteko interes gatazkarekin. Enpresari eta langileen arteko harremanetan gehiegikeriak ekiditeko edo mugatzeko da, hain zuzen, bai lan araupenaren jatorria, bai eta izaera sozioekonomikoa duten giza eskubideen jatorria ere. Teorian, soldatapeko langileak babesteko beharrik ez dago langileen autoeraketen oinarritzen den enpresa batean. Bazkide kooperatibistek soldatak edo lan baldintzak oinarrizko eskubide ekonomiko horien azpian kokatzeko erabakia hartzen badute. Ziur asko, langileen berezko interesaren arrazoiengatik izango da. Langileak direlako azken finean dagokion erabakia hartzen dutenak. Horixe da gehienetan kooperatibek gai hauetan kokatzeko kontuan hartzen duten testuingurua. Hala ere, kokapen logiko horrek hainbat nabardura ditu, kontuan hartu behar direnak. Hasteko, oinarrizko eskubide batzuk legez ezartzen direnean eskubide horren onuradunak diren hiritarrei beraiei aurre ere bihurtzen direlako galdagarriak. Adibidez, lan osasuna eta segurtasunarekin gertatzen den moduan. Kasu hauetan, eskubide sozioekonomiko horien ezarpenaren ondoriozko oinarrizko baldintzak autoeratutako enpresetara ere hedatzen dira, langile autonomoen kasura hedatzen diren moduan. Bestaldetik, autoeratutako enpresetan ere soldatapeko langile batzuk egon badaude. Eta gehiengoa eta gutxiengoan arteko kontraesanak ere gertatzen dira zenbaitetan langileen gizataldearen barnean. Kontraesan horien ondorioz, zenbaitetan enpresaren gehiegikeriak gertatzen dira, naiz eta jakina ez ohikoak diren. Kooperatiba handietan batez ere, neurria handitzen den arabera, gero eta gehiago zeharka kudeatzen dira autoeraketan oinarritutako erabakiak hartzeko prozedurak. Horren ondorioz, itxuragabetzeak eta kontraesanak sortzen dira langileen berezko interesen kudeaketa eta enpresaren ohiko kudeaketa edo kudeaketa estrategikoaren artean. Azkenik, bereziki zalantzazkoa da autoeraketan partzialki baino ez diren oinarritzen kooperatiben kasua. Kooperatiba horietan langileek oro har botu eskubidearen portzentaje mugatua baino ez dute. Eta, beraz, zentzu horretan, autoeraketaren esparruan eta enpresari eta langileen arteko kontraesanaren esparruaren artean geratzen dira. Nolanahi ere, oro har, balizko kontraesan guzti horiek bideratzeko berezko tresnak ditu kooperatibagintzak. Legean eta estatutuetan zehaztuak. Horrela, tresna bereziak erabiltzen dira bazkide langile eta kooperatiba beraren arteko balizko interes gatazkak bideratzeko. Hori bai, eskubide sozioekonomikoen eraketa orokorra kontuan hartu behar da. Jakina, aipatutako zenbait kasutan. Adibidez, lan osasunean edo segurtasunean edo partzialki autoeratuak diren kooperatiben kasuetan ere.
politikak eta garapen ekonomikoa. Eragile politikoen zeregina. Eragile politikoi dagozkie, eragile publikoi bereziki, gizarte eskubideen edapena, onarpena eta ezarpenerako erantzunkizun zuzena. Erantzunkizun hori jakina norabide anitzekoa da. Arduradun publikoen eginkizuna da gizarte eskubideen onarpen eta sustapena maksimizatzen direla ziurtatzea. Beti ere, estatua eta egitura produktiboaren gizarte eta ekonomia gaitasunaren arabera, jakina. Baina, eragile publikoei dagokie ere gizarte eskubideen araupena eta gauzatzea ahalik eta modurik eraginkorrena eta arduratsuenean bideratzearen erantzunkizuna. Azkenik, jakina, gizarte eskubideekin demagogiarik ez egitearen ardura dute ere eragile politikoek, gobernuak eta oposizioak ere. Bai eta gizarte eskubideen onarpena eta erabilpena ez dela zentzugabea, proportziorik gabea edo eskubide horien erabilpenean ez dela gehiegikerietan jausten ziurtatzea ere. Gizarte eskubideen onarpen eta sustapenean, aldi berean serioak eta koherenteak izan behar dute eragile politikoek. Gizarte eskubide batzuk kontu publikoen kudeaketarekin zuzen loturi badaude, hainbat eragile pribatuen enpresa batez ere, etekin kontuei dagozkie beste batzuk. Gehienetan, gizarte eskubide baten onarpenak ondorio orokorrak ditu hiritarrentzat eta zenbaitetan enpresa egiturarentzat ere. Horren ondorioz, zuhurtasun handiz jokatu behar da gizarte eskubide berriak onartzerako orduan. Proportziorik gabeko kalteak ekidin behar dira. Edo eskubide berrien erabilpena edo zabaltzea mugatu. Erabilpen hori ez dagokion kasuetan eta erabilpenak proportziorik gabeko kalteak sortzen dituenean. Oposizio politikoaren ikuspegitik batez ere, gizarte eskubideen inguruan demagogia egitea ekidin behar dute eragile politikoek. Eskubide bakoitza eta horien balizko aurrerapenak arrazoi objektiboen arabera eta hala den neurrian ez hedabideen moden arabera egin behar dute. Moda horiek egoera objektiboak desitxuratzen dituzte etengabe. Eta hori hedabide handia kontrolpean dituzten eliteek zehaztutako interesgunen inguruan iritzi publikoa eta gizarte eztabaida kokatzeko asmoz izaten da gehienetan. Itxuraz, oso erraza da eragile politikoentzat eta batez ere oposizioan kokatuta daudenentzat hedabideen moda horien buruan jartzea eta proposamen edo aldarrikapen demagogikoen arabera botoak biltzen saiatzea. Arduradun politikoak eta talde politikoak bide hori jarraitzeko ohiko joerari aurre egin behar diote eta haien ahaleginak hiritarren benetako interesen alde kokatu. Gizarte eskubide batzuk edo beste batzuk aldarrikatzen edo sustatzen hedabideen esaneko moduan narrastuak izatearen demagogia ekiditea ez da horren erraza. Pentsatzeko eta aztertzeko berezko gaitasunak eskatzen ditu jakina. Tamalez, azken hamarkada hauetan ardura horiei gero eta garrantzia gutxiago ematen diete alderdi politikoek. Konkretuki, enpresen aurreko gizarte eskubideen onarpena bereziki korapilatsua izan daiteke eragile politikoentzat. Alde batetik, enpresen efizientzia neurrigabea ez kaltetzeko beharrezkoa den erantzunkizunez jokatu behar dute. Eta aldi berean, aurrerapen berriak sustatzeko orduan aktiboak eta eraginkorrak izan behar dute lan baldintzetan, eskubide sindikaldetan eta abar. Arlo horretan, modu egokian jokatzeak efizientzia eta independentzia modu egokian ere bateratzea eskatzen die eragile politikoei. Efizientziak eskatzen du eskubide mota horien onarpen eta ezarpenaren aldetik dauden interes multzoak aztertu eta ulertzeko gaitasuna. Hiritarrek, kontsumitzaileak eta langileen interesak, enpresen interesak eta interes orokorrak ere batez ere, zuhurtasunez eta erantzukizunez jokatzea eskatzen du. Baita jokaera demagogikoak alboratzea eta horretarako beharrezkoa den guztiak teknikoki aztertu eta kontrastatzea ere. Hala ere, azken hamarkadetako esperientziak argi uzten du eragile politikoak gizarte eskubideen esparruan enpresen aurrean kokatzeko orduan izan duten jokabidearen arazorik funtsezkoena ez dela izan zuhurtasuna edo efizientzia. Aitzitik ziur asko, enpresa handien aurreko independentzia falta izan da akatsik nabariena. Menpekotasun horren ondorioz, enpresa handi horien interesak inpostatuz joan dira etengabe, klase politikoa eta ekimen publikoaren gainetik.
Eta horren ondorioz, Europako gizarte ereduaren barneko ongizate estatua izendatu ditugun gizarte eskubide multzoaren etengabeko murrizketa etorri da. Gizarte eskubideak eta garapen ekonomikoa. Nork babesten ditu hiritarrak? Dakigunez, botere handia dute hiritarrak mota guztietako gizarteetan eta are gehiago gizarte demokratikoetan. Teorian, oinarri sendoa izan beharko litzateke gizarte egitura hori hiritarren gizarte eskubideak behar den moduan babestu eta sustatzen direla ziurtatzeko. Hala ere, guztiz, tamalez, ez da beti horrela gertatzen. Alde batetik, hedabideak esku gutxi batzuen eskuetan egoteak, interes talde ekonomiko zehatzen eskuetan gehien bat, oso modu larrian desitxuratzen du iritzi publikoa. Iritzi publikoa hiritarren borondatearen adierazpena baizik ez da, eta horrela, banaketa kaltegarri larriak sortzen dira iritzi publiko eta interes orokorraren kontzeptuen artean. Egoera horren aurrean oso zaila da, hiritarrek haien kabuz, haien eskubide ero interesak babesteko gai izatea. Gizarte eskubidearen esparruan gizarte edo politikaren jardueraren beste edozein esparrutan bezala ez da batere ohikoa hiritarrak haien kabuz aktibatzea. Ia beti, estatua eta hiritarren arteko bitarteko erakundeak dira hiritarrak biltzen dituztenak interes batzuk edo beste batzuk babesteko. Elkarteak, sindikatuak, alderdi politikoak zeregin hori garatu dute historian zehar, eta batez ere gizarte garaikideetan, esparru ezberdinetan. Hala ere, oso modu nabarian ahuldu dira bitarteko erakunde horiek azken hamarkadetan, mendebalde osoan. Burokratizazioa eta ustelkeria hainbat sindikatu eta alderdi politikora zabaldu dira. Errotik urruntzen ditu horrek erakunde horiek afiliatuen oinarritik eta azken finean helburu moduan babestu beharko lituzken eskubideen titularrak diren hiritarrak edo langileengandik. Jakina, asko sanitzagoa da elkarteetan aurkitzen dugun egoera. Bertan, elkarte aktibo eta pasiboak, burokratizatuak eta burokratizatu gabekoak, ustelduak eta ustelgabeak aurki ditzakegu. Elkarte horietako asko gizarte eskubideak sustatzeko eta babesteko ekimena garatzen ibili dira azken urteetan. Beste testu inguruetan sindikatua eta alderdi politikoek modu efizientean egin beharko luketeena. Sindikatu eta alderdi politikoen burokratizazio egiturazko arazo larria da Europa osorako. Naiz eta sindikatuen buruzagiak eta batez ere alderdi politikoenak konpromiso falta, antolatzeko gogo falta eta batez ere hiritarrei loporatu, errealitatea ez dator bat interpretazio horrekin. Egiaz, sindikatu eta alderdian burokratizazioa bera izan da ziur asko erakunde horietatik hiritarrak gero eta gehiago urrundu dituena. Erakunde horien burokratizazioaren funtsezko jatorria finantzabideak izan dira. Eta zehatzago sindikatuak eta alderdia finantzatzeko orduan gero eta gehiago interes taldeak eta diru iturri publikoen azpian geratzea. Horrela, burokratizazioak eta ustelkeriak bat etortzeko eta elkar elikatzeko joera nabaria dute. Bien ondorioz, afiliatuen kuotak gero eta garrantzi txikiagoa dute. Horrela, afiliatuen beraiek erakundearen oinarria eta elikadura izatetik arazo bat edo oztopo bat izatera igaro dira agintarien ikuspegitik. Burokratizazio horren ondorioz, sindikatuak eta batez ere alderdi politikoak iritzi publikoa eta hedabideen menpe geratzen dira, gero eta gehiago. Horiek direlako azken finean botere publikoetara heltzeko bidea, diru laguntzak eta arauen bidez eta alderdi politikoen kasuan batez ere hautesleen oinarria mantendu eta indartzeko bidea.
Prozesu hauek oso modu nabarian aholdu dituzte sindikatuak eta alderdi politikoak hiritarrak babesteko eta giza eskubideak babestu eta sustatzeko dituzten egin beharren aldetik. Hala ere, gizarte eskubideekin duten konpromisoa azaltzeko eta nabarmentzeko etengabeko ahalegina egiten dute sindikatuek eta alderdi politikoek, jakina. Baina, beti ere, hedabideak sustatutako ikuspegiak eta kulturak baldintzatutako moduan egiten dute. Arazoa ez da modu desberdinean azaltzen sindikatuetan eta alderdietan noski. Sindikatuak haien berezko izaera eta jardueragatik zuzen inplikatuak daude jarduera ekonomikoan. Errealitate horretatik ihes egitea ez zaie batere erraz egiten. Zeharo ezberdina da alderdi politikoetan gertatzen dena. Gizarte eskubideen babesa alderdien kasuan komunikabideen estrategiei zuzen loturik dago. Nahita ez, tamalez, gero eta gehiago. Hedabideek modan jartzen dituzten eskubideak baino ez dituzte babesten. Eta hedabideek ezkerreko alderdiei eta eskuineko alderdiei egozten zaizkien irizpidetako kokapenaren arabera. Zalantzari gabe, erakunde mota berriak agertuz joango dira, elkarteak, sindikatuak edo alderdiak. Gizartearen bitarteko egiturazko arazo guzti horien jakitun, sorrera bertatik hainbat berme neurriak hartuko dute horietako batzuk. Gizartearen errealitatearekiko haustura hori ez gertatzeko. Lansariak, sindikatuak eta enplegua. Lansarien eztabaidaz. Soldaten bilakaerari buruzko eztabaidan baikor baloratu behar diren aurrerapenak gertatu dira azken honetan Euskal Herrian. Aurrerapen horietako bat da, hasteko azken urte hauetan lansariek izan duten bilakaera negatiboaren onarpen orokorra. Ekonomiaren hazkundea eta lansarien gelditze edo murrizketaren arteko desoreka nabaria etengabe salatu dute sindikatuek eta analista batzuek, ekaizenterrek barne, oso oihartzun gutxirekin hedabideetan eta klase politikoan. Hutsune hori gaindituta izan da azkenean eta hedabide handiek gainditua izan da azkenean eta hedabide handiek eta lehenengo mailako arduradun politikoek argi eta garbi onartu dute desoreka hori. Dugun informazioaren arabera, sindikatuen artean ELA eta LAB sindikatuak izan dira batez ere egoera hori jakinarazi dutenak, eta arlo politikoan Eusko Legebiltzarra bera eta Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburua. Kontuan hartu beharreko, bigarren aurrerapena egoera hori modu negatiboan baloratzearena izan da. Gaia aztertu eta baloratzen duten iritzi gehienak negatiboak dira orain, eta salbuespenak salbu egoera hori zuzentzeko beharra azaltzen dute. Tamalez, kontzeptuen aldetiko aurrerapen hori berez garrantzitsua dena ez da hortik haratago heltzen. Ekaizenterrek bain eta berriz esan duen moduan, adierazpen publiko hutsek ez dituzte lansariak igoarazten. Lansariak igo behar dute, baino ez dute azaldu honi buruzko adierazpen publiko gehienek. Adierazpen horiek berez positiboak dira eta iritzi publikoan zeharkako nolabaiteko eragina badute, hala ere, soldatak gehiago igotzearen beharra adieraztea horretarako egin beharrekoa nork egin behar duen eta zer egin behar duen azaldu gabe ez da nahikoa, argi eta garbi. Enplegatzaile publiko eta pribatuen erabakien bitartez igotzen dira soldatak eta erabaki horiek enpresari publiko edo pribatu eta sindikatuen arteko negoziazio kolektiboak bideratzen ditu. Lansarien igoeran eragiteko orduan horrela labur ditzakegu balizko aukera politikoak. A. Ez egitea ezer. B. Lansarietan eragitea erakunde publikoen
eta azpikontratatuko erakundeen soldaten igoeran bitartez. C. Lan araupena. Eta D. Iritzi publikoaren bitartez eragitea. Ezer ez egitearen aukera, tamalez gure klase politikoaren gehiengoak aukeratu duena izan da. Horren justifikazio teorikoaren arabera, ekonomiaren hazkundeak berak ahalbideratuko die enpreseiz gaindikinak sortzea eta kapitala metatzea behar den neurrian. Etekin horien parte bat, pixkanaka, soldaten igoeretara igarotzen joateko. Hedabideen bitartez zabaldutako mezu politiko hutsek lansarien garapenean oso eragin mugatua dutela jakin behar dute soldaten bilakaeran eragin behar dela benetan uste duten arduradun politikoek eta sozialek. Produktibitatearen garapena eta enpresen sarrerekin soldaten bilakaeraren desoreka kasualitate hutsa ez dela kontuan hartzea nahitaezkoa da. 2012 urtetik aurrera gertatzen da batez ere lan erreforma delakoa ezartzearen eta erreforma horrek sindikatuen negoziazio gaitasunean izan duen eraginaren ondorio zuzen gisa. Eusko Legebiltzarraren 2017ko maiatzak 25ko erabakietan adierazitako ildotik. Lan erreformaren ondorio negatiboak zuzentzeko azken finean ondoko politika hauetako bat edo batzuk abian jarri beharko lirateke. Bata, erakunde publikoek bere langileekin jarraitzen dituzten lansari politikak berraztertzea. Bestea, euskal erakunde publikoen kontratazio eta azpikontratazio politikak berraztertzea, enpresa horietako langileen lan baldintzak eta lansariak egokiak diruela ziurtatzeko. Beste bat, estatu mailako lan araupenean eragitea lan erreformaren ondorio negatiboak ezabatzeko edo konpentsatzeko, eta azken bat, lan erreformaren eraginak Euskal Herrian bertan ezabatzea ziurrasko, horretarako argi eta garbi bideratutako hitzarmen baten bitartez, sindikatuak, enpresariak eta ordezkari publikoen artekoa. Nolanahi ere, guztiz argi izan beharko luke gure klase politikoak lansariak produktibitatearen hobekuntzen arabera igotzearen beharra. Bai eta helburu hori ezin daitekeela utzi besterik gabe enpresarien erabaki libreen arabera eta beraz lansarien bilakaera sozialki zuzena eta ekonomikoki orekatua dela ziurtatzeko beharrezkoak diren neurriak hartzeko konpromisoa hartu beharko lukete. Empresari handiak eta lansariak. Temas candentes de la economía vasca. La visión de los empresarios. Izeneko PV Bikoitza C aholkularitzaren txostenak egiaz, enpresari handien iritzia baino ez du jasotzen. Dakigunez, Euskadiko autonomia erkidegoko lansarien egoera eta bilakaerari buruzko iritzi ezberdinak azaltzen ditu txostenak. Idatzi horrek ez ditu alde bateko zein besteko iritziak zenbatzen. Beraz, gehien bat aipamen zerrenda bat da, behin baino gehiagotan kontraesankorrak. Aipamen horien balorapen eta interpretazioa irakurlearen eskuetan geratzen da. Edo izenburu batera zein bestera eramaten dituzten hedabideen eskuetan ere noski.
Oroar, Euskal Gehiengo Sindikalaren aurkako etsaitasun nabaria adierazten du testuak, eta lansarien esparrua bideratzen da ere etsaitasun hori. Ikus dezagun txostenaren paragrafo bat oso adierazgarria. Onar daiteke Euskal Herrian handiagoak izan behar dutela lansariek, bizimaila ere handiagoa delako. Baina, enpresen zuzendaritzak eta langileen artean elkar ulertze handiagoa eta hobeagoa ekarri beharko luke horrek. Hainbat aipamen egin daiteke paragrafo honi buruz. Hasteko, soldata handiagoen oinarria ez dela bizimaila altuagoa. Txostena bizitzaren kostuaz ari dela pentsatu behar dugu. Euskal langileen gaitasun produktibo handiagoa baizik. Onar daiteke esapidea amore emaile horrek arazoaren mamia adierazten du nolabait. Iritzi horiek azaltzen dituzten enpresari handiek ez dute ulertu euskal ekonomiaren produktibitate handiagoak, estatuaren ekonomiarena baino 30% handiagoa, Espainiaren bataz bestekoa baino lansari handiagoak exigitzen dituela. Ez bakarrik ahalbideratzen. Eta lansarien negoziazioak gogorragoak badira Euskal Herrian, gure benetako egoerara egokitzeko gure lan araupenak eta gure enpresa egiturak dituzten erresistentziengatik eta neurri handi batean. Egokitzapen hori batez ere sindikatuen presioari esker baino ez da lortu. Errealitatea aztertzen hasi beharko genuke, bai eta zenbakiak argi eta garbi esaten dutena ere. Euskal ekonomiaren gaitasun produktiboa eta egitura soziolaboralaren arteko gehiegizko bereizketa izan da, gehien bat, Euskal sindikatuen erradikalizazioaren jatorria nahitaezkoa bihurtu dutena. Txosten horren baieztapen horiek bereziki deigarriak dira Euskadiko autonomia erkidegoaren egoera demografikoa aztertzeko orduan idatziak berak esaten diguna kontuan hartzen badugu. Jaiotze tasaren indizearen jaitsiera harreman zuzenean dago soldata txikiekin, familia bat sortzea eta seme-alabak izatea ezinezkoa bihurtzen dutenak askotan, 6 eta 7 orrialdean. Familiak ez dira hasiko ondo ordaindutak eta egonkorrak diren enpleguak ez badaude. Hileko 800 eurotako soldatekin kontua ez da gazteek ez dutela nahi familiak izan, gurasoen etxetik joan ere nahi ez dutela baizik, 11. orrialdean. Behin eta berriz, lan harremanetan indarrean omen dagoen gatazkaren kulturak soldaten esparruan ere ondorio negatiboak izan dituela adierazi nahi du txostenak nolabait. Baina, oso modu kontraesankorrean adierazten da argudio hori. Alde batetik, 7. orrialdean sindikatuek kritikatzeko orduan gatazka giro horrek lan erreformaren ezarpena oztopatu du Euskal Herrian esaten da, bestaldetik txosten beraren beste puntu batean argi eta garbi adierazten da benetako ondorio negatiboak izan dituela lan erreformak berak Euskal Herrian, enpresari txikiak sektoreko lan hitzarmenak nahi ditu, bere arazoa konpondu ahal izateko. Eta lan erreformak alde batetik ez ditu gauzak erraztu. Errealitatean, erreforma aurreko egoerarekin baino txarrago gaude. Erreformaren ondorioz gelditu egin da sektorekako negoziazio kolektiboa, garrantzi handikoa izan dena beti Euskadin, 22. orrialdean. Benetan aipamen deigarria dela kontuan hartzen badugu, txosten beraren arabera sektorekako negoziazio kolektiboaren aldeko lehentasunak enpresarien 16,82 baino ez dela heltzen, 24. orrialdean dino. Arlo honetako kontraesanak ikusten dugunez etengabekoak dira. Itxuraz, enpresarien gehiengoa lan erreformaren aurka azaldu eta gero, hauxe esaten digu txostenak. Hala ere, lan erreformak enpresen lehiakortasuna sustatu duela eta hori bezeroen eskaeretan igartzen hasi dela ere azpimarratzen duen bat egon badago, 22. orrialdean. Baten bat egon badago, esapidean argi adierazten da gutxiengo argi batean iritzia baizik ez dela, argi baten iritzia baizik ez dela. Hala eta guztiz nahiko
izan beharko zen gure hedabideek, enpresari handien iritzi hauen etengabeko biderkatzaileek, euskal enpresariak lan erreformaren aurka edo antzeko titularrak jaso ahal izateko. Azkenik, enpresa handien nolabaiteko lasaitasuna adierazten du txostenak. Egoera soziolaboralaren normaltasuna gordetzen dutelako. Enpresa txikiek alderantziz lan erreformaren ondorioz berriztatzen ez diren sektorekako hitzarmenak behar dituzte. Gogora dezagun itxuraz azterketa horretan parte hartu dutenak enpresari handiak direla. Oro har, lansarien egoeraren eta arazo multzoen txosten horretan agertzen diren enpresari handien azalpenak eta azterketa benetan harrigarriak direla esan dezakegu. Lansarien eztabaida eta lan araupena. Azken urteetan ekonomia eta soldaten bilakaeran sortu den desoreka larriak lan erreforma delakoan du bere jatorria batez ere. Bai eta lan erreformaren ondorioz euskal sindikatuek haien egiturazko gaitasunean jasan duten ahultzen abarian ere. Esan dugunez, Euskal Herrian gaitasun produktiboa eta inguru soziolaboralaren arteko egiturazko desoreka nabariaren ondorioz, ekimen sindikala izan da desoreka hori nolabait zuzentzen aritu izan dena. Lan erreformak neurri handi batean zeregin hori garatzeko euskal sindikatuek izan duten gaitasuna deuseztatu du. Testuinguru horretan, soldaten bilakaera garapen produktibotik gero eta gehiago eta oso modu arriskutsuan banatu izatea ez da batere harrigarria. Hasiera batean, gizarte eta politika arloetako gure eragileak arazo larri horren aurrean zer egin behar den aztertzen hastea beharrezkoa izan beharko litzateke. Kontuan har dezagun, errealitatean bi gai direla gakoak arlo horretan. Bata, lan erreformak hitzarmen kolektiboan ultraaktibitateari ezarritako mugak, eta bestea, erreformak ere sustatutako lan negoziazioaren estatalizazioarako joera. Teorian, horren aurrean, hauek izan daitezke epe labur eta luzeko lanlerroak. Legegintzako ekimenak, bata, lan esparruko berezko gaitasun normatiboa galdatzea, bestea, estatuan bertan lan erreformaren eraldaketan edo deuseztatzean eragitea, eta hirugarren bat, estatuko arauetan eragitea lan autonomia erkidego batzuen kasuen arau bereziak ezartzeko edo arautzeko berezko gaitasuna onartzeko. Arau zehatz batzuetatik Euskadiko autonomia erkidegoa eta Nafarroa salbuetsiz edo bestela, antzeko aukerak emanez autonomia erkidego bateko enpresariek eta sindikatuek berezko araupen hori adosten dutenean edo antzeko tresnaren baten bidez. Legegintzakoak ez diren ekimenak, bestalde, ultraaktibitatearen aurkako eta estatalizazioaren aldeko joerak zuzenduz euskal negoziazio kolektiboaren bitartez. Gauza nabaria da, hainbat sektoreren aldetik, estatuaren lan erreformaren aldaketa eta deuseztapena etengabe eskatzen ibili dela euskal klase politikoa. Hala ere, lan erreformak sortutako desoreken ondorioz, gure ekonomiak orain duen arazo estrategikoa birbideretzeko ez da beste motako ekimenik aktiboki sustatu. Aipatutako lan ildo ezberdin horiek bateragarriak dira
eta horiek edo balizko beste ekimenak abian jartzeak estrategia politiko argia eskatuko luke. Estrategia horretan, epe laburreko irudi helburuek ez dituzte benetako helburuak eta hartu beharreko neurriak desitxuratu behar. Legegintza asko izaera duten estrategien balizkoak arrakasta, Espainiako parlamentuan dagoen indarra harremanekin dago loturik batez alde batetik. Eta bestetik, gure ordezkariek sustatutako neurri horiek lehentasun politiko moduan hartzearekin. Eta ez dirudi, orain arte, horrelako zerbait gertatu denik. Ultraaktibitatearen aurkako eta negoziazio kolektiboaren estatalizazioaren aldeko eragina zuzentzeko euskal negoziazio kolektiboa erabiltzeko estrategia konplexuagoa izan daiteke. Kasu honetan, hauxe da gure ordezkari politikoen aldetik. Bata, helburu bi horiek ultraaktibitatearen babesa eta estatalizazioari aurre egitea berezko helburu gisa hartzea jakina. Bestea, helburu bi horiek euskal gizartera zabaltzea modu publiko eta irekian. Eta hirugarrena, norabide horietatik euskal gizarte eragileak mobilizatzea. Gaur egun, erronka hori bideratzea ez da batere erraza. Ekiteko bide horrek euskal sindikatuen jarreren alde azaltzea eskatzen du. Eta une honetan hain zuzen euskal klase politikoa eta sindikatuen arteko harreman publiko eta pertsonalak orain arte ezagutu dugun egoerarik okerrenean daude. Baina epe ertaineko garapen sozioekonomikorako gure gaitasunerako garrantzi historikoa duen erronka baten aurrean gaude. Azken urtean 2,6 hazi da barne produktu gordina Euskal Autonomia Erkidegoan aurreko 3 hilekoarekin alderatuta 0,3 puntu apalagoa izan da hazkundea eta 0,5 apalagoa urte hasierako datuekin konparatuta. Adituak bat datoz esatean tentuz jokatzeko garaian dela. 2008ko krisiari aurre egiteko hartutako salbuespenezko neurriak amaitzear daudela eta horrek urduritasuna ekarriko duela, azpimarratu digu Aderrian Zelaiak Ekai Center Fundazioko zuzendariak. Interestasak bere lekura itzuli beharko direla, eta hori da zuzen momentu arriskutsua. Krisian zehar erakunde eta enpresek pilatutako zorra handiegian dela eta horri aurre egiteko berrekiturak eta sakona behar dela ere esan digu. Denpora askorekin posible izan leike zor hori bajatzen joatia, baina gauza asko gertatu behar dire aldi berean arrisku guzti horiek usatu alizateko. Ez badira, arlo politikotik, sistema finanzieroa berregituratzeko hartu behar diren neurriak. Jaurlaritzatik diote ez dagoela alarmak pizteko arrazoirik eta motelaldia egon badagoen arren aurreikusitakoren barruan dagoela, Josu Erkorekan bozeramalea. Ez diogu garrantzi gehiagorik ematen, aldez aurretik ja iragarrita zegoelako eta prebizioan sartuta zegoelako. Hala ere datozen hilabeteetan datuak gertutik jarraitu beharko dituztela aitortu du.
Madrilen egon da ELA sindikatua, Espainiako gobernuarekin gestio batzuk egiten, lan erreformaren aldaketa edo defenditzeko asmoarekin. Bertan, bi gai aztertu dire, alde batetik jakina, lan reforma bera, ELA sindikatuaren ustez, dituen akatzak eta sortzen dituen arazoak, eta horren ondorioz, argi eta garbi eskatu dautzo gobernuari, ELA sindikatuak, lan erreforma delakoa deusestatzea. Eta bestaldetik, jakina, hitzarmenen edo lan harremanen estatalizazioa, hau da, lan erreformaren ondorioz, etorri izan lan baldintzen edo lan negoziazioaren estatalizazioa, bebai deusestatzea. Lehenengo helburua, jakina orokorra da, nahi bat duzue, eta estatu osoko sindikatuak dabiltz nolabait helburu hori sustatzen, bultzatzen. Beste gauza bat da, lan baldintzen eta lan negoziazioaren estatalizazioarekin gertatzen dana. Guztiz kaltegarria izanik Euskal Negoziazio Kolektiborako, ez dago horren argi nok barbestu behar dituen horri buruz egin behar diren zuzenketak Madrilen eta Madrilko parlamentuan. Teorian, jakina, Euskal sindikatuak dira interesaturik zuzenenak, baina Euskal indar politikoak egon beharko lirateke bebai horrenen atzetik. Gure zalantza da, zen puntoraino, gure indar politikoak prest dauden eta benetako gogoa daukien horren atzetik juteko. Eta benetako indarra egiteko helburu horren atzetik. Ez dugu ahaztu behar, Euskal sindikatuen helburuak eta interesak oso argiak badire, zentzu honetan guztiz kontrakoa gertatzen da praktikan Euskal enpresariekin. Naiz eta ahoz beste gauza batzuk izan, hau da, eurek negoziazio kolektiboa alden neurrian, Euskal Herrian gauzatzearen alde daudela, eta baina praktikan lan baldintzak da negoziazio kolektiboaren estatalizazioarekin lortzen enpresariek, Euskal enpresariek lortzen dituzten abantaiak ikaragarriak dire. Hau da, horren arabera, tentsio bat sortzen da, soldatak askoz gehiago jaisteko, askoz gehiago moteltzeko. Eta beraz, objetiboki, Euskal enpresariak ez dagoz bat ere interesatuta lan erreformak sortu duen estatalizaziorako joera hori berbideratzeko. Gauzako lan izan da, Euskal indar politikoen eskuetan geratuko da argi eta garbi, Madrilen gai honen inguruan gauzatu behar diren negoziazioetan lehentasuna ematia gauza bateri edo beste bateri. Eta beraz ikusiko dugu hurrengo hilabetetan benetan gure indar politikoen lehentasunak non dagozan. Ez dugu ahaztu behar, praktikan negoziazio kolektiboaren estatalizaziorako joera horrek sortzen dituen kalteak. Alde batetik, enpresariei ematen dautzielako etengabeko aukera negoziazio prozesuetan nolabait euren eskuetan usteko konbenio hitzarmen estatale aplikazioaren mehatxupean. Guztiz onartezina da, negoziazio kolektiboan enpresariek edo enpresarien ordezkariak horrelako mehatxuak erabiltzea. Hau da, konduzibilize akordio batzuetara ez bagara llegatzen,
estatuaren hitzarmena aplikatuko da, eta estatuaren hitzarmena 20%, 30% beherago dagoena. Presin hori guztiz onartezina da, bai sindikatuen aldetik, bai langileen aldetik, eta bai gure ekonomiaren ibilbide normalizatuaren aldetik. Hori lehen zuzendu behar da, eta gure beraz, esan dugun moduan, gure erakunde politikoan gure ordezkari politikoen ardura eta erantzunkizuna jokuan dakola kasu honetan. Adegi patronalak eta Caixa Finantzierakundeak ekintzailetza sustatzeko hitzarmen bat sinatu dute. Behin eta berriz ikusten ditugu gure komunikabideetan, ekintzailetza ikuspegi ezberdinetatik, hezkuntz esparruan, arlo publikotik, eta baita ere enpresetan edo enpresen erakundeetan sortzen diren programa ezberdinak horretara bideratutakoa. Hau da, gazteen artean ekintzailetza sustatzeko, ekintzailetza enpresariala jakina. Hasiera batean, erraza da esatia, ekintzailetza sustatzea beraz gauza ona eta egokia dela bai ekonomiarentzat eta bai gure gazteentzat. Hori ez dugu baztertu behar. Printzipioz, aukera gehiago egotia, holan ikuspegi abstraktotik ikusita, aukera gehiago egotia enpresa gehiago sortzeko eta gure egituran enpresariala berazteko, beraz ona eta aberazgarria ematen da. Hala ere, orain arte arlo honetan jarraitzen diren politiketan, hutsune nabari batzuk igertzen dira argi eta garbi, azpimarratu behar dugu. Alde batetik, ekintzailetza esaten dugunean, batez enpresa pribatuen bidez gauzatzen den ekintzailetza ari gara. Eta noizbainka, hori bai, kooperatibak edo gizarte ekonomiako aukerak aipatzen dire bai, aipatu eta kontutan hartzen dire ekintzailetza programak garatu eta zehazteko orduan. Baina ez da inoiz aipatzen guztiz beharrezkoa dukogun beste motako ekintzailetza, eta da ekintzailetza publikoa. Hau da, sektore publikoan elikatzeko, sustatzeko, kudeatzeko, bebai ekintzaileak beharko dire. Ekintzaileak beste motakoak jakina. Baina benetako bokazioa, konpromiso eta interesa eta gaitasuna duten personak. Azken hamarkadetan, testu inguru ideologikoaren ondorioz, guztiz ahaztuta eta baztertuta dekogu
sektore publikoa. Eta hori ez da bat ere ona gizarte orekatu batean. Praktikan gure inguruan ere eta oroar Europan eta gehiago herrialde emergenteen kasuan jakina, sektore publikoa garrantzitsua da eta harrigarria da zen punturaino dekogun nolabait gutxietsita sektore publiko enpresarialean lan egitea eta sektore publiko enpresarialekiko esan ezagun bokazioa. Behar ditugu hori sektore publiko indartsu eta eraginkor bat. Eta horretarako behar ditugu personak horrekin motivatuta eta horretarako gai direnak. Eta horrek eskatzen dau ekintzailetza programa berezi batzuk martxan jartzea. Edo behintzat, martxan diren programetan funtzio hori oso kontutan hartzea. Hori alde batetik. Bestaletik, ekintzailetza programak gehienetan baikorregiak dire. Hau da, gehienetan ez da kontutan hartzen enpresan berri bat martxan jartzea zen punturaino dan zaila. Ez da golotuta bakarrik ekintzailearen nolabait efizientziarekin. Eta askotan, sorte ona edo txarrarekin, eta batez ere merkatuaren egiturarekin. Ze deno dakigu, enpresa, ekintzaileak, enpresa txikiak sortzen alegintzen direla, baina ez dugu behar den moduan azpimarratzen, ekintzaile guzti horien artean gutxi batzuk izango direla arrakastatsu. Eta askotan urteetako frustrazioa metatzen jungo da persona konkretu hoiengan. Oso importantea da, bideo horretatik doiazen edo juteko asmoa duten personen kasuan argi eta garbi ustea arrisku hoiek eta zailtasun hoiek. Oso proiektu enpresarial gutxi ateratzen dira aurrera. Eta aurrera ateratzen direnen artean oso gutxi mantentzen dira epe ertain edo luzera. Ekonomiaren ohiko dinamikagatik, enpresa txikiak etengabe dabilz burrukan eta etengabe agertzen eta desagertzen. Gutxi batzuk lortzen dabe benetan enpresa sendo bat martxan jartzea, zuen enpresa ertain bat martxan jartzea. Eta orduan, ziur asko ekintzailetza programak martxan jartzen ari dire programa guzti horiek ez lukela baztertu beharko nolabait ohiko baikortasun, ohiko optimismo horien nolabait moteltzeko tresna batzuk martxan jartzeko. Behintzat, ekintzailei eta ekintzailetza sustatzen duten erakundeen kasuan, proiektori edo bideo horiek dituzten benetako zailtasunak argi usteko.
Peter Schiff, inversore ezagunak, argi eta garbi esan dau, interestasen igoera, baloren merkatua ondatuko duela. Ez da gauza berrian gure jarraitzaileentzat. Alde batetik, baloren merkatua eta oro har finantza merkatua puztuta dagoelako, hainbeste arrazoiengatik, eta arrazoi hoien artean oso arrazoi importantea da interestaseak hain urte askotan, zerotik hurbil egotea. Horren ondorioz zorpetzea sustatu da, eta modu artifizialean, eta baita ere burtsa merkatuan inbertsioa. Beraz, betidanik gauza jakina izan da, politika horiek, politika monetario edatzaile horiek amaitzeko momentuan, interestasak igotzeko momentuan, burbuila horiek eta oroar finantza sistema lehertzeko arrisku handiak egon behar zirela, eta ziurtasun osoa. Peter Schiff inbersoreak argi eta garbi esan dau hori gertatuko dela. Bere ustez, derrigorrez baloren merkatua jauziko dela, ondatuko dela, interestasen igoeraren ondorioz. Hala ere, hori ez da Peter Schiffek esan duen gauza bakarra. Peter Schiffek esan dau, bere ustez, hori gertatuko dela, eta baita ere hori gertatu behar dela. Hau da, positiboki baloratu dau, baloren merkatuaren ondamen hori. Hori harrigarria bada ere, logika badako nolabaiteko politika ekonomiko batzuen arabera. Hori lotu daiteke nahi badugu, adibidez, Europan konkretuki, hainbat aditu alemaniarrak jarritu duten hildoarekin. Aditu alemaniarrek eta politikoa alemaniarrek behin eta berriz esan dute, oso kritikoak azaldu dira beti Europako Banku Zentralen politikekin, interes tasak lehen bailen igon behar zirela esan dute, eta planteamendu edo proposamen hoien aurrean esaten zanian, igora horrek dituen arrastuak edo dituen arriskuak oso gauza nabaria zala, beti erantzun dabe, hala ere, merkatuaren edo sistema finanzieroren jaitsiera hori, edo ondamen hori, beharrezkoa zala, zebestela, gehiago itxaron eskero, jaitsiera hori, ondamen hori, gerota handiago izango zala. Burbuila finanziero sortzen ari zan, sorpetzea, gerota handiagoa bihurtuko zan, eta beraz, alboratu nahi den ondamendi hori gerota handiago izango litzakela. Planteamendu hotza, baina guztiz logikoa da. Bai aditu alemaniarrek planteatu da bena, eta bai momentu honetan baloren merkatuaren inguruan Peter Schiff inbersoreak azaldu duena. Hala ere, gure ustez, hor faktore bat falta da analisi horretan. Ze ondamendi hori, edo hau da, baloren merkatua edo finantza merkatuaren ondatze hori derrigorrez gertatu behar da beti ere beste neurrik ez bada hartzen. Eta hori ez dugu baztertu behar. Naiz eta finantza sistemaren txat interesgarria ez izatea hori aipatzea, baina argi dago interes orokorren arabera mai gainean jarri behar dela. Hau da, interes orokorren arabera egin behar duguna da leherketa hori gertatu baino lehenago, finantza sistema berregituratzea, bi tresna, betidanik aipatu ditugun bi tresnaen arabera, alde batetik barne reskatearen sistemaren arabera, hau da,
Europar Batasuna formalki onartu dan tresnaren arabera, formalki onartu da, baina oso kasu konkretuetan baino ez da aplikatu orain arte. Baina beharrezkoa izango litzake tresna hori barne berregituraketa, barne erreskatea dalakoa, aplikatzea modu orokorrean arriskuan dauden edo egora finanziero txarrean dauden erakunde haundi guztiekin. Horrek suposatuko luke, dakigunez, egin beharreko azterketak egin eta gero, erakunde horien balantzeak berregituratzea eta horren arabera sortzen diren galerak inbertsio gilen eskuetan ustea. Inbertsio gila kaltetuak izango lirateke kasu honetan, eta oso importantea da, eta lehentasun politiko moduan mantentzea, ez gobernuak eta ez gordailu gileak ez direla kaltetuak izan behar prozesu horretan, baizik eta hori da prozesu horien muina, kaltetuak izan behar dire, balizko galera horien kaltetuak akziodunak eta oro har inbertsio gileak. Eta bestaretik hori da tresna batez be, sorpetzearen arazoa berbideratzeko, baina oro har hortik aparte beste tresna funtsesko bat da Glass-Steagall delakoa, edo nahi bada bankugintza komertziala eta inbertsio bankugintza banatzearen estrategia. Glass-Steagall delako legea edo aplikatuz edo antzeko legeren bat. Gogora dezagun, Glass-Steagall legea, Roosevelt presidentea bere garaian onartu zuen orduko 29ko krisialdiari aurre egiteko asmoarekin, batez ere bankugintza komertziala eta bankugintza inbertsio bankugintza banatuz, lehenengoa nolabait indartzeko, hau da, egitura produktiboa eta hiritarrentzat beharrezkoa dena mantenduz, eta inbertsio bankugintza edo bankugintza espekulatiboa nolabait deus estatuz. Claro, prozedura bien ondorioa politikoak oso nabarmenak dira eta oso zailak. Beraz, adore politiko handia behar da, bai bata zein bestea, berregiturak eta hori martxan jartzeko. Eta krisialdi honetan, gure arduradun politikoak oro har Europan eta Estatu Batuetan ez dabe erakutsi horrako adorerik. Oda, banku handiak eta oro har finantza sistemak duen pisu politiko, indar politikoa ikaragarria da mendebaldean, eta horrek zaildu egin dau martxan jartzea hasieratik aplikatu behar ziren politikak. Baina hori behin eta horriz errepikatuko dugu, hori da lehen gure arduradun politikoak martxan jarri beharko dituzketen politikak. Hau da, berriro zehaztuta, banku sistema eta sistema finanzieroaren berregituraketa, bai barne erreskatearen politiken bitartez, bai eta bankugintza komertziala eta inbertsio bankugintza banatuz Glass-Steagall legearen bidetik edo antzeko prozedura baten bitartez.
sorpresa ebaren txostenean. Estres test delakoa urtero, gauzatzen dan estres test delakoa azaldu du EBAk, Europako Bankoen agentziak, eta estres test horretan sorpresa izan bada ere, ustekabe, Italiako bankoen egoera ez da azaldu, espero zen bezain txarto, eta alderantziz gauza nabaria izan da, zehazki, Deutsche Bankek izan duen emaldi txarrak. Ez da bateri albiste ona Deutsche Bank erako, urteak direlako banku handio horren inguruan susmoak, etengabeko susmoak zabaltzen direnak. Kontua da, azterketa objektiboetatik aparte, behin eta berriz pentsatu da, oraingoan faktore politiko batzuk izango lirateke ziurazki kontutan hartuak. Eta bat ez behi, Europar Batasuna eta Italien artean dauden zailtasun politikoak funtsezkoak izango zirela Italiako bankuen zalantzezko egoera nolabait azpimarratzeko. Hori ez da gertatu, arrazoi objektiboengatik edo arrazoi politikoengatik edo dana, eta Deutsche Banken egoera zaila azpimarratu da batez ere. Kontua da, zein puntuaino azterketa hauek diren fidagarriak. Esan behar dugu, argi eta garbi ez direla bat ere fidagarriak. Bereziki krisi egoera baten eta bereziki sistema finanziero egoera zailan dagoen momentuan. Ez dugu ahaztu behar, ezinezkoa dela, politikoki eta politika ekonomikoaren ikuspegitik ezinezkoa dela Europako bankoen agentziarako batean publiko egitea, azaltzea oro har finantza sistemaren egoera zail bat. Beraz, benetako egoera nolabait izkutatzen, alderdi nabarienak igual azalarazten, horretan geratu behar da, Europako bankoen agentziak. Hori gauza oso nabaria da, politikoki oso nabaria, eta beraz, azterketa hauek duten benetako interesak oso mugatuak dire. Hori bai, nahiko argi adierazten daben neurri handi batean zeintzuk dira kasu gogorrenak. Eta hori errezegatik da bereziki interesgarria, bereziki garrantzitsua Deutsche Banki buruz egiten den balorazioa. Ez dugu ahaztu behar, Deutsche Bank banku mundu mailako, mendebaldeko banku handi gehienen moduan, dituzten arriskuak eta dituzten arazoak batez ere inbertsio banku gintza edo banku gintza espekulatiboarekin dagozala lotuta, ez horremente banku gintza komerzialarekin. Eta hori da hain zuzen, Deutsche Banken kasuan oso gauza nabaria da hori, eta hori da hain zuzen oso arrazoi importante bat behin eta berriz azpimarratzeko Glass-Steagall delako estrategia martxan jartzeko beharra, edo lehenbailen martxan jartzeko beharra. Nolabait, gure finantza sistemaren ibilbidea normalizatzeko lehenbailen eta gure egoera ekonomikoa egonkortzeko. Jakin badakigu horren atzean dauden ondorio politikoak oso handiak eta gogorrak direla, eta horrezagatik horrelako neurriak ez dira hartu orain arte,
baina badagoz gobernu batzuk, hasi direla ja aukera hori aipatzen, eta batez ere, azkenotan Italiako gobernuak, eta beraz, egoera politikoki gogortzen badire, neurri batean, ez dugu baztertu behar berriro banku sistemaren berregituratzea klasestik estrategien bitartez edo barne erreskatearen estrategien bitartez berregituraketa hori berriro martxan jartzea lehen bailen. Edo zelan be, momentuz hau da daukogun argazkia, baina ez dugu ahaztu behar, oro har, ikusteko ez bakarrik banku handi konkretuen, banku handi zehatz batzuen egoera, baizik eta oro har banku sistemaren egoera egiaztatzeko oso referentzia importanteak direla, bai oro har ekonomiak duen zorpetze maila alde batetik, eta bestetik inbertsio espekulatiboaren merkatuaren egoera. Badakigu bai bataz inbestea, kreditu merkatua alde batetik eta finantz derivatuen merkatua bestetik, biak dagozala puztuta, krisialdea, 2008ko krisialdea lertu zen bezala, eta beraz oso gauza argia da, banku sistemak ezin dela ondo on, oro har, arazo handiak, arazo oso larriak dituela, eta beste gauza bada, arazo larri horiek zein bankuetan zentratzen diren edo kokatzen diren batez ere. Eta ez dugu goztu behar, oro har, banku gintza espekulatiboan duten pisuagatik, oro har, banku handien nazarteko, mendebaldeko nazarteko banku handi gehienak edo guztiak dituztela oso arazo estruktural larriak aipatzen ari garen ikuspegitik. Bueno, lagunok, amaitu dugu gaurko gure saioa. Badakizuen saio hau antelatzen dugula Bizkaiko Foru Aldundia eta Gipuzkoako Foru Aldundiari esker, eta baita ere Arroza Irrati Sariaren laguntzarekin. Ziurgagoz, saio honetan zeuentzat interesgarriak diren hainbat gai sozioekonomiko topatu dozuela. Badakizue, informazio gehiago, gai sozioekonomikoi buruzko informazio eta albiste gehiago aurkitzeko, modurik zuzenena gure webgunea da. Ubebikoitza, ekaijournal.info, ekaijournal.info. Bertan be, arpidetzeko aukera eukiko dozue, eta mailez berri guztia jasotzeko aukera ere. Beraz, beste barik, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta datorren astera arte. Agur!